Bueno, egun ondan hoi, gaurko osoko bilgurari emongo datzegu hasiera. Aztergaiekin hasiko gara, lehenengoko atala edo ebazpenena. 2024ko apirilaren 26ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zehozer esaterik? A ber, aspaldi honago hausi esateko. Eske, zerbait, hasieran, mamia ondo dago, ez dut diskutitzen zerrotan, baina hasieran formulazioak esaten dugu. Akta irakurri ondoren, tras lectura del acta, baina hori ez da egia, hemen ez da inoiz irakurtzen akta. Eta hori, esan baztezu, baina ez da egia, a mí no me gusta afirmar cosas que no son verdad. Ez direke bilatu adibidez una entradilla, tras constatar que todos han recibido el acta vía informática y leído, recibido y leído, se pasa a... Porque eso sí es verdad. Vamos a poder cerciorar y certificar que cada uno lee el acta que se le manda. No, pero bueno... Que se envía así, pero... Pero es que lo otro no es verdad. Igual eso tampoco, Isidoro. Isbea, bueno. ¿podemos buscar una fórmula en la que todos estemos cómodos, por favor? Bai, ez dekote eragozpenik. Vale. Bigarren puntua, 2024ko maiatzaren 13ko osoko bilkuraren akta onartzea. Hemen be suposatzeo berdina gertatuko dela, baina, bueno, saiatuko gara horrengokoan. Baten batek, badeko zehozer? Bai. Hirugarren puntua, Larrea UR bat bizitegitarako lurzoru urbanizagarriaren sektoreko lehenengoko poligonoko P2 lurzatiaren zehetasun azterketa behin betiko onartzea. Ester, mesedez? Bai, gai hau lurralde batzordean aztertu zen eta aho batez onartu zenan. Ez badago arazorik. Laugarren puntu, aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea kreditu gehigarrien laugarren zenbaki eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bueno, hemen batzordean pasa genuen eta aho batez onartu zen, proposatzen dana da 468.000 euro gehitza inbertsio realetan eta dia 408.000 euro aplikazio informatikoetarako eta 420.000 El Carmelo Parkearen proiekturako inbertsioetarako. Zer, aipamentxo bet bakarrik. Egia da, El Carmeloren parkearen ekimenen alde gaudela dudabarik, ez da? Baina, eta alde bozkatuko dugu. Baina orain bai, 420.000 euro inbertsioetara eta aurrikusita ez izana horrek bai eskatzen gaitu apur bat. Pentsatzen dut hau planifikazioaren barruan egon beharko sala. Urteko aurrekontuetan, maiatzean gauz, eta honek suposatzen dau inbertsioen 12%. Eta suposatzen dut hau zuen buruetan egon dala hau egingo sala, eta guzti hori. Eta ez da gauza bat dala lehentasun bat dagoela. Ze lehentasun bat egonko balitz, ondo ikusten dugu, egia da, holako gauza sortzen direla, informatikaren kontuan bebai ikusten dugu, askotan aurrikusi duguna edo pentsatu duguna dela kantitate bat eta porba gehiago da, hori ikusten dugu, bai hau da, inbertsio oso bat. Eta, bueno, alde bozkatuko dugu, bai uste dut, holako inbertsioak aurrekontuetan egon beharko zirela sartuta. Planifikazio baten barruan. Eta hemen apur bat planifikazio hori, ikusten dugu apurtxoak gelditu dela hankamotz. Eskerrik asko itxaso. Bosgarren puntura noa, 2024ko fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea, 2024ko bigarren espedientea. Miren, mesedez? Bai, bueno, hau ere antolakuntza batzordean komentatu genuen eta hau batez onartu zen. Apirileko faktura da, Amorebieta Txandoko udalaren adimen eta garapen desgaitasuna duten pertsonentzako eguneko zentroak kudeatzeko zerbitzuaren kontratuari dagokiona. Esleipen berria martxan jarri izan eta dakizuen moduan onartua izan zen, apirilaren 19an eta martxan jarriko dia ekainaren 23an. Baina martxoaren 31an bukatu zen aurreko
kontratua eta bueno, pues, fakturak bitartekoak ulertzen da zerbitzua beharrezkoa dela, ondo eman dutela, ezin dela eten eta kobratzen digutena edo fakturan datorrena baita ere aurreko prezioen araberakoa dela, ondo dagoela eta bueno, pues, teknikariak proposatzen digu ordainketa hau egitea. Esaterik? Bai. 6. Udal aurrekontuko konpromiso kredituen eranskinaren lehenengoko zenbakidun aldaketa hasiera batean onartzea. Miren, mesedez? Bai, bueno, hau joa pixka bat erlazioan, 4. puntuan komentatu dugun aplikazio informatikoekin. 58.000 euro dia 2024ko aurrekontuan gintzen duguna, eta 10.000 euroko gehikuntza edo kreditu konpromisoa hartu behar da, 25, 26 eta 27 urteetarako. Orduan dago 25ean aldez aurretikan bazegon partida bat, hori gehitu behar da, eta besteetan 10.000 euro. Barkatu, eta batzordean hau batez onartu zen baitare. Bai. 7. puntua, 2019, bueno, 2019 zenbakidun alkatearen dekretua berrestea. 2025 urterako herriko jaieguna. Bueno, ekarten duguna plenora da uztailaren 16 izatea, betiko moduen, tokiko jaieguna Karmen eguna izatea, eta uztailaren 31. Eta uztailaren 31 hori da, baita. Baina, bueno. Bai. Bigarren ataleragoaz, gobernu organoen kontrola eta fiskalizazioa. Osoko bilkurari 2024ko lehenengoko 3 hilabeteko legezko ordainketa epeak betetzeari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko 3 hilekoko txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Barkatu, hau da lehenengo 3 hileko txostena, agertzen da fakturen ordainketak nola jundian, bai erregistratzen fasea dagokionan dala lehenengo aldia, 30 egunekoa faktura registratzen den egunetik, bete beharra onartzeko fasea gertatzen den egunera arte, eta beste 30 egun obligazioa onartzen denetik ordainketa materiala egiten den egunera arte. Horre ikusi da, arazoa egoten da lehenengo 3 hilekoan aurreko 2023ko fakturak ordaintzeko, aurrena kontuak itxita egon behar ezaten diala, eta horren hor pixka bat gehiago luzatzen du, baina, oro arrazen genezake datuak ondo ematen digutela, eta udalaren ordaintzeko bataz besteko EPA 19,83 egunekoa izan dela. 9. puntua, 2022ko finantza kontroleko urteko planaren eta ekintza planaren emaitzen laburpen txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Bai, hemen komentatzen genuen moduan, honekin egongo ginateke eguneran finantza kontrolen urteko planen azterketarekin edo laburpen txostenekin. 23koa lantzen edo egiten ari baita oraintxe bertan. Labur biltzeko esaten dana edo onartzen dan ekintza planean izango litzateke alde batetikan udalaren kontratu jardurera planifikatzea, alde neurrian, ekitaldi xede bera duten kontratu txikiak behin eta berriz egitea saiestuz, hildo beretik kontratazio txikiko espedienteen barne izapideekin jarraitzea, legez eskatzen diren publizitate baldintzak eta gainerako osorik betetzen direla egiaztatuz. Bigarren ekintza edo onartuko litzatekena, edo onartu dana, da Amorebieta Etxanoko udalaren titularkotasuna duen lurzoruaren udal-ondarea eguneratzea, aplikatu beharreko araudiaren arabera, eta hildo horretan udal lurzoru ondarearen balorazio global eta banakakoa eduki beharko da, legez ezarritako baldintzetan kontabilitate kudeaketa egin ahal izateko. Eta azkenik, osagarri pertsonalak 2008ko ekitalitik Amorebieta Etxanoko udalean izan dituen igoerak eta jaitsierak behar bezala erregistratzea, dagokion azterketaren eta berrikuspenaren bidez, Euskadiko toki erakundeentzako lan harremanen esparru protokoloa argitaratu zenetik urtero izan diren ordainsarien igoeren eta jaitsieren arabera. Protokolo horretan, bigarren eranskinen jasotzen dira osagarri horrengatik ordaindu beharreko hasierako zenbatekoak.
Eta honekin, egiten dana da, zer aztertu beharko litzateken, edo zer hobetu beharko litzateken, eta zer arduradun egongo lirateken baitare ezarri. 10. puntura. Osoko bilkurari gastuen eta diru sarreren bete arazpenaren berri ematea, bai eta 2024ko lehen hiruhilekoari dagozkion diru zaintzaren mugimenduak eta egoeraren. Miren, mesedez? Hau ere, saiatuko naiz labur esaten. Hiruhilero ekartzen dugun informazioa da, eta gastu eta diru sarreren betearazpena agertzen da, eta baita diru zaintzaren mugimenduak eta egoerak. Udalbatzak onartutako hasierako aurrekontuan egin ditugun aldaketak sartu ondoren, kreditu totala geratuko litzateke 40 milioi terdi eskas, eta gero diru sarrerei dagokienean eragiketa arrunten 1,11 eta kapital eragiketen 0,02 dauzkagu dagoeneko eginda, eta gastuen aldetik berriz eragiketa arrunt eta kapitalen eragiketen artean 9,33 egongo lirateke gauzatuta. Eta, gero ekitaldi itxien gastu eta sarreren informazioa ere helarazi da. Miren. 11. punturagoa ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2024 alkatearen dekretua. Ester, mesedez? Bai, dekretu honetan dagoen erabakia da, Sonia Cabeza Aldana zinegotziaren esku iztea Javier Hurtado Pedroso eta Maria Urigon Alvarezen arteko ezkontza. 2024ko maiatzaren 25ean izan zen eguerdiko 12:00. 12. puntua, alkateak esku ordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, tokiko gobernu batzarra 2024ko maiatzaren 3 maiatzaren 24 hartutako erabakien zerrenda irakurriko dut. Bat, ondoko kontratua luzatzea. Amorebieta Etxanoko udal argiteria publikoaren instalazioen funtzionamentua, hartapena eta egokitzapena kontrolatzeko zerbitzuaren kontratua. Bigarren, onartu Amorebieta Etxanoko zelei eta zentroko taberna kafetegi zerbitzua emateko kontratazio espedientea. 2024ko apirilaren 26ko 2024 779 zenbakidun alkatetza dekretua berrestea. Amorebieta Etxanoko udal kirol instalazioetarako arreta administrazio, kirol eta sorospen zerbitzua kontratatzeko espedienteri buruzkoa. 4. Obra lizentzia San Bartolome auzoan 16. zenbekin dagoen baserria birgaitzeko. 5. Esleito Amorebieta Etxanoko udaleko nagusien etxea dinamizatzeko laguntza teknikoa emateko zerbitzuaren kontratua. 6. Onartu edateko uraren araztiak ustiatzeko, mantentzeko eta kontserbatzeko zerbitzua esleitzeko kontratazio mailak egindako proposamena. 7. Esleitu Amorebieta Etxanoko udaleko desgaitasun intelektuala eta garapen desgaitasuna dutenentzako eguneko zentrorako laguntza teknikoa emoteko zerbitzuaren kontratua. 8. Dudea auzoan lanabezak gordetzeko eta biltegi eta lastategi moduan erabiltzen den txabola bat eraberritzeko lanak legeztatzea. 9. Onartu kontratazio mailak egindako proposamena Amorebieta Etxanoko Jauregizar plaza berrurbanizatzeko. 10. Onartu 2023ko eperen urtean izeko plangintza tresna. Eta 11. Amorebieta Etxanoko udaleko kirol instalazioetako arreta administrazio, kirol eta sorospen zerbitzua kontratatzeko lizitazioan atzera egitea. Asko, Ester. 13. puntua, eskariak eta galderak. Bat emateko adeko, zehosar? Itxaso? Bai, gu aportxo bete eskari bategaz gatoz. Eta da, apur bat, jai batzordearen inguruan. Egoestenean euki gendun jai batzordea. Eta jai batzorde horretan ikusi gendun, eta sumatu gendun tentsinamentu puntu bat zegoela. Eta uste dugu, tentsinamentu puntu hori, ez dala zertan trasladatu behar Zornotzako jaietara, batez be erabaki politiko bategatik, txornen inguruan. Uste dut hemen danon artean hitz egiteko gaudela eta akordiotara heltzeko. Eta ez datorren urteko jaietara begira, baizik eta aurtengo jaietara begira. Beraz, gure eskaria da, mesedez, hitz egin deigun, akordiotara heldu gaitezen, eta ea Zornotzako jaiak lasai-lasai egiteko eta daunen artean adostasun batera heltzen garen. Eskarrik asko, Itxaso. Uste da noteko gule asmo bardina. Jai zoriontzu batzuk izatea, bake-baketan, eta jazta. Besterik?
Ez, parkatu, plenoa ez da bukatu oraindik. Ez. Bukatutzat emango dugu plenoa?